Saioa, kaixo. Kaixo. Eta zorionak. Eskerrik asko. Urte mordoa behar izan zenuen, bertsolaria zinela sinisteko, sinistu alduzu txapelduna zarela. Bai, txapela jantze horretik ere bai, egia, kostatu zaidala, entitate hori hartza, baina uste ja bairela urte batzuk baudala sinetxita, behintzat asumituta. Hemen txapela jantzi berritan abestu zenuena, besarkada bat langile auzoetako aldera, Erdaldun seme alabok, han ikasi genuen euskera, eta han, hemen da, Antxoaingo ezkaba ikastetxe publikoan baikaude, eta zuk hemen ikasi zenuen? Bai, gurasoak egin zuten hezkuntza publikoaren aldeko autua, eta euskeraren aldeko autua, eta hau da, nire eskola zarra. Eta nolakoa da, Antxoain, herria? Ba, bueno, Iruñ herriko iparraldean dagoen herri txiki bat, ni hemen hasi izan naiz eta txantra eta arrotxapearekin ere batetik bestera ibili izan naiz beti, eta, bueno, langile herri bat, langile auzo zinguratua, xumea eta borrokalaria ez, pentsatzu gauza askotan. Ertzak aipatu zenituen azken agur horretan, eta iruditu zitzaidan etzela kasualitatea ertza lotzea langile auzoekin, baina ez Nafarroarekin. Erran nahi baita iruditu zitzaidala Euskal Herri osoko langile auzoak sartu nahi zenituela? Bai, ez nuen bereziki pentsatu gure hauetan, bai lotu nahi nuela euskararekin, eta orduan bai Nafarroko egoera bereziari erreferentzia egin nahi niola, baina bueno, nahiko orokorra zen, eta jende batek ere galdetu dit, ean ere gurasoak ziren, eta bai, baino ez, da, bueno, era orokorrean ari nintzen. Hor, bueno, agurra entzun eta berehala, edo entzuten nuen bitartean, gogora etorri zitzaidan, behin Nafarroako hitzan argitaratu zenuen oso zutabe ausart bat, hain zuzen ere, zure gurasoen ingurukoa, lotsatzen zaitu pobre izateak hori zuen izenburu, eta gutxi gora bera kontatzen zenuen ama pobrea duzula. Bai, bueno, ama bizi da diru laguntza publikoi esker, eta, bueno, gu gara etxean halakoak pasa ditugunak. Bueno, hori publiko egin nuen, iruditzen zaidalako kazetari, sortzaile, bertsolari edo dena delakoa bezala oso importantea dela nabarmentzea zerk zeharkatzen gaituen, izan klasea, generoa, arraza edo kapazitismoa edo dena delako horrek. Eta horrek okatzen zaituela, esate duzu mezuarekiko edo egiten duzun hausnarketa horrekiko toki diferente batean. Noski horrek ez du esan nahi autobiografikoa denik, baina bai axola duela nondik zatu zen, eta horrek markatzen gaitu. Eta askotan, kentzen ditugunean sortzaile baten datuak, niretzako umezurtz geratzen da biografia hori, eta horrek egiten gaitu gure bai. Eta ze garrantzitsua intersekzionalitatean, alako autoanalizia egiteko tenorean, egiatia izatea. Izan ere, nik irudipena daukate, Euskal sortzaileen artean badago horrelako joera bat intersekzionalitatean trampa egiteko. Eta aspiratuenen artean kokatzeko, aspiratuena izan gabe, diote kontu sozioekonomikoetan, klase kontuetan. Bai, iruditzen zait batzuetan, ezkerraren baitan denoi gustatzen zaigula zapalduena izatea, eta aber nondik ote datorren diskurtsori, eta oso trampatia izan daitekela. Baina, bueno, iruditzen zaitu lertu behar dugula, badaudela zapalketa egiturazko batzuk, eta horiek zarkatzen gaituztela, izan gaitezkela zapaldu, izan gaitezkela zapaltzaile, boterea dinamikoa dela, eta ezberdin egituratzen dela segunetan, antzigabeze makro egituren baitan ari garen, eta horren kontziente izan behar dugu, eta horrek ez du esan nahi ezin duenik edo zeinek sortu edo zeinek hitzartu, baina importantea dela birpentsatzea. Ez mikroa edo hitzartzerakoan zertan ari garen. Zintzotasun ariketa bat eginen dut, tentazioa eduki dute, esateko ze arro sentitu ginen langile auzoetan, arrotxapean, alboko auzo batean bizi bai naiz, baina aitortu beharko dut, arrotxapeko Etxeberrietan bizi naizela, eta nire inguruko auzokide guziak edo gehienak, inguru gertukoak klase ertainekoak direla, ez dakit klase ertaina horrekin ere engainatzen gaituzte, baina ez dira aspiratuenak, beste modu batean esan da. Nik alako zera bat egin dut, privilegio egoera batean nago, arrotxape barruan nola eta esateko, eta gezurtia litzateke esatea, formulatzea beste modu horretan, ez da. Zure privilegioren bat, saioa? Ni bakit, adibidez, hori asko galdetu dut, ni ekonomikoki klase apal batetik nator, hori egi bat da, edo ez da nire sortzaile personajeak hartzen duen gauza bat. Gero grazia egiten dit, sorkuntzan eta aipatzen duzunean bazterra, askotan koherentziaren eskaria nola etortzen den. Piskat, okupazara eta smartphone baduzu. Bai, bueno, baina bizia gaur egungo gizartean, edo ez dakit, edo garapenaren kontra zaude, baina kotxe erabiltzuzu. Bueno, eta orduan iruditzen zait, bazterra aipatzen duzunen oneri behintzat asko gertatu zait,
esatea, bai, baina zein da zure kontra esan, eta nik asko dauzkat, eta badakit, baino bago tendentzi bat hor, egiten zaidana kuriosoa. Oso erantzun ona eta zerpentsa ematen diana. Klisean erori nahi, seguru asko. Nik lotura egin nahi nuen, beste kontu batekin, elkarrizketa batean irakurri bai nuen, esaten zenuela, ezta? Bertsolaritzan, besteen lekutik abesteko tenorean zilegia ote den, oholtzan ez dauden horien izenean aritzea, ezta? Migratzaileen edo pertsona arrazializatuen izenean, eta pixkat horretara lerratu nahi nuen gero gaia. Zer diozu horretaz? Zalantza handiak dauzkadala. Ez daukat erantzun zehatz bat, bai eztabaidatzen egon garela bertsolari askoren artean, iruditzen zait beti hartzea, ez dakit, migrante eta pateran eta arrazializatu baten ahotsa bakarkako bat egiterakoan, eta segun zein helburua eta nondik egiten duzun, zer bilatzen dugu hor, eta ze intenzionalitate dago hor, eta ze gai egiten altzaizkigu lakrimogenoagoak nolabait esateko eta zeintzuk ez, eta ez dakit, sortzaizkit, baina esan dut migrantearena, eta ez dakit transexual baten paperetik, baina karo, orduan non dago fikzioaren muga, eta fikzioak mugakrik izan behar ote du. Iruditzen zait, ez daukat erantzun argirik, baina bai egiterakoan ariketa kontziente eta autokritiko bat izan beharko litzatekela. Aldi berean, nik txapelketa honetan bertan, hori kantatu nun gasolindegiko emakume zahar bat, ez dakit, prekarioa, ni ez naizena. Eta hori ez zilegi da. Beraz, oso zaila da, ze bertso autofikzio gorpuztua da, ez dakit interesgarria den ere dozeinen paperetik kantatza, zalantza handiak sortzaizkit, ez dakit. Bai, niri ikaragarri interesgarria iruditzen zait, gaina hasiera batean underground zen hori edo bazterreko zen hori mainstream bihurtzen ari delako bertsolaritzan, ez dakit, azken txapelketa nagusiko finalean ikusi genuen joera handi xamarra, gehiengo baten joera, halakoak edo halako lekuetatik abesteko, ez da? Bai, ez dakit zen litzateken erantzuna edo literaturan, iruditzai badaudela beste arte esparru batzuk, igual guk baino gehiago hausnartutenak horri buruz, literaturan edo gola landuago askotan esaten da interesgarriena dela bertako egitazko ahotsa, hobekien kontatuko dizuna, zein den, ez dakit, pertsona migratu baten errealitatea hartu duen herrialdean, segurazki ez da izanen Madrieko pertsona batek kontatzen dizuna, baizik eta bertara joan dena kontatzen algo dizuna, baina orduan non geratzen da asmatzen duzu mundu fiktizio hori. Aldi berean, pertsona ez idazten ari den horrek privilegio guztia dauzkanean, zer egiten du inpostazio ariketa horretan. Eta bertsoaren kasuan gertatzen da antzeko zerbait, baina gure lana injustu pertsonaiak hartzea da. Antzerkian ere bada, transen pertsonaiek askok eskatzen dute pertsona zisek egin ez ditzagun, ditzaten edo antzezleek. Orduan, nik bertxotan ez dut ikusten zein den erantzuna, baina bai iruditzen zaidala gainontzeko arte esparrutan badela debate handi bat gai horien inguruan, eta guk behintzat pentsatu beharko genukela. Ez dakit, da gero igual niri jartzen behate zuzenean plazan, klaro kantatuko dudala, ez da hau koherentziarik eta bat, edo nik badakit zer eginen nukenik. Beste gabe iruditzen zait, birpentsatu behar dugula asko, gaiak berritu iren honetan, eta sorkuntza gorpuztua egiten dugunok eta beste batzuen ahotik kantatzen dugunan, baina ez ote den koherenteagoa gure inkoherentziai buruz kantatza, edo beste pertsona migratu baten ahotik, igual bronka bota behar digu guri, eta horrek zentzu bat dauka guretzako, edo ez dakit zein den erantzuna. Ez interesgarria. Hizkuntza kontuak nahiko gibelean geratu zaizkigu, baina gora atorkit ere zure beste zutabe bat hartan esaten zenuen bertsolaria euskaldun onaren, horrek esan duen guziarekin, euskaldun onaren paradigma dela. Bai, uste dut bertsoa eta bertsolaria arketipo oso zurrun batekin lotua egon dela, azkenean tradizio horrek izan duen irudiaren gatik, kontuan izan da zeien degon den kantatzen, eta zen lan bikaina egiten duten, baina imaginarioan geratu dela zerbait, ez dena gaur egungo bertsolaritza edo nahi grazia handia egiten dit, gaur egun bertso irakasle ibiltzen ez, eta askotan bertsolaritza eta egiten dugu alako emanaldi txiki bat, eta esate dute, txapela eta torrarekin etorriko gara. Zergatik, eta gelan, igual ez dugu inor ikusi guk txapela eta torrarekin bideotan, baina existitzen da alako zerbaita, uste dut, eta lotua dago inguru oso euskaldunarekin, lehen bat zegoen gizonarekin, gaur egun hori aldatzen ari da, baina ez pentsa, orain dela 25 urte
normalizatzen hasi da plazan emakumea, hotsa, gorputzak, eta orduan oso lotuta dago bertsoa, euskaldun izate horrekin, eta euskaldun izate hori nik uste dut daukagun imaginario kolektiboan ez dagoela berritua. Hor, hizkuntzarekin ari ginen, eta hortik, gogoraz etorkidan, batzuk bertsolaritza, jatortasuna, naturaltasuna, ez da hor, izan da hegemonikoa ikuspegi hori bertsolariarena, eta badiroaren soziolinguista batzuketan mintzo direnak, horrekin lotuta hizkuntza ideologia batez, Euskal Herrian eta Euskaldun artean nagusi den batez, eta hor, batez ere bi kategoria erabiltzen dituela, Euskaldun berriak eta Euskaldun zaharrak dira naturalak, onak, jario jatorra dutenak, eta aldiz Euskaldun berria da, kontu esentzialista, sekula gaindituko ez duzuna, alda ezina, ez da, eta hori etzaiola komeni bat ere Euskarari, nola ikuste duzuzuk hori guzti hori? Bai, iruditzen zait, Euskaldun berri eta Euskaldun zaharra kategoriek ez diotela realitateari erantzuten, eta gainera ikusten da oso argi, igual gai hontaz ulertzen ez duen adibidez aurrekin esan nahi dute, klase ematen eta 10 urteko aurrekin da Euskaldun zaharra, Euskaldun berria, eta haiek ez dakite zer diren ere, eskolan ikasi dute ez dute ulertzen non sartu behar diren, aldi berean igual etxean ere euskaraz egiten dute, baina haien gurasoak ez dira etxe euskaldun batetik etorriak, baizik eta eskolan ikasitakoak, eta orduan ja haiek esate dizute, bai, ni naiz euskaldun zaharra, baina gurasoak egite dute batuaz, orduan igual ez naiz, eta orduan pentsatzen dut, bi terminotan, eta dikotomiek oroar, generoan, linguistikan, bizitzan, bi kategoria ertsi horiek, Biritzen zait deus gutxi aportatzen dutela eta gainera zurruntzen dutela euskaldun izatea zerren, eta gaur egun zorionez euskaldun izatea da mila gauza izaten alda. Aurrekoan tokatu zitzaidan honen inguruan irakurtzea solasaldi baterako, eta datu bat azken ikerketa soziolinguistikotik, inkesta soziolinguistikotik eratorritakoa, exotismoak entzen dizuna, nola, eta esateko, 16 eta 24 urteko gazteen artean, etxean ikasi dute euskara 130ek eta 155ek ikastetxean, beraz, Saio Alkaiza ez da horren exotikoa. Ez, da ni banekien aspaldi ez dintzela horren. Hoi, bakit ez dela zure arazoa. Bai, hori askotan elkarrizketetan azken aldean aipatu izan didate, hori Iruñekoa eta ez duzu euskara etxe dita. Nik esatut, hemen ere gure gelan ginen, 18 edo, eta ondoko gelan ere, 35 izanen ginen adinekoak antxoainen, eta uste dut batek zuzkala gure oso euskaldunak, biak. Eta gainontzekok, igual batek baten bat, igual amaia daita, baina besteok ez. Eta orduan ni zentzu hortan linguistikoki uste dut Bilbora joan arte edo hori ikusi nituela bestelako errealitate soziolinguistikoak, inoiz ez dut pentsatu ezberdina ginenik edo esotikoak, edo besteen begitatik gure burua ikusi danean, orduan ohartu naiz ornitorrinko izate horretaz. Bai, nik maketo bezalako kontzeptuak ikasi nituen Bilbon ere Bilbora ikastera joan nintzelarik eta zur eta lur geratu nintzen, orduan ni maketoa naiz, jakan jaioa, eta zer dago. Enpin, alakoak gertatzen dira. Bueno, esan dugu ez da, bertsolaria, euskaldunonaren irudia, gizona, inguru oso euskaldunekoa, eta hori guzti hori, eta herri girokoa, aipatu dugu ere, bai. Garaibateko irudia hori zen, aurreko batean, txaperako ere, Beñat Gaztelumendiri egin nion elkarrizketa, eta esan zidan, kasu, igual, ongile etorkiguke bertsolari hori, aintzat hartzea orain, bertsolari hegemonikoa ez dela iraganeko hori, baizik eta hirian bizi den goi ikasketak dituen, eta hor bai, gizon heteroa den bertsolaria, eta hor aldaketa bat egon dela, ez da gizuk somatzen duzun hori. Ba, iruditzen zait, oroar, imaginario kolektiboa igual dagoela nonbaiten trinkotua edo hor geldituela, baina errealitatea oso diferentea dela. Gaur egun bertxotan gehienok nik uste dut unibertsitate mailako ikasketa dauzkagula, eta horrek ere esaten du zerbait gure ez, kapital kulturalari buruz, eta orduan ze jende geratu da plazatik kanpo, eta ze diskurtso, eta hor ere bagula zer pentsatua, eta gero herri eta hirian, iruditzen zait hor ere, eta Irati Majuelo ari ikertzen euskal literatura eta hiria, eta oso interesgarria, berak esaten du nola planteatu diren bi kontzeptu antagoniko balira bezala, kasi hiria eta herria, eta gaur egun nahasketa handian bizi garela, hirian bizi gareno, segun nago askotan gaudela herrian, ez da izartarapia mugitzen garela, herrian biziren pertsonek egitute. Orduan, hibridazioa errealitate ez, bizilekuari dagokion horretan ere badela, eta bertxotan
Erutze denetik topatzen alduzula. Beñat Gaztelumendiri egin nion elkarrizketa hartan beste kontu bat atera zen, eta zen generoa eta bertsolaritza, eta hor datu bat eman zidan zur eta lur utzi ninduna, bertsozalen elkartean egindako ikerketa batetik eratorritakoa, eta zen 16 urtera arte bertso eskoletan pareko direla mutiletan eska kopurua, eta aldiz oholtzan lautik bat bakarrik dela emakumezkoa, eta gainera proportzio hori ez da aldatu azken 15 urteotan. Ikaragarria da. Ba, ikaragarria da, eta pentsatzekoa zer gertatzen den jendaurrera atera behar garen horretan, edo plaza publikoa hartzeko oraindik ere nork dauka legitimidadea, eta ikustekoa ateratzen garen edo iren emakumeek ze maila ematen dute. Izan ere txapelketetan izaten gara 125 edo, baina ez ikusten duzu Gipuzkoko finala eta emateu 50 eta 50 irela. Bizkaikoan, kasire bai, hemengoan ez, ni bakarri, baina ikusita finala eta geroko hirupustuak ere emakumezkoa daude. Ordan dauden emakumeek edo gauden emakume gure buruari plaza publiko hori hartzeko egiten diogun autoexigentziarik eta hori hor zer gertatzen da. Zenbat gizon daude maila bajuarekin, eta oso iruditzen zait ateratza, baina hor zer gertatzen da generoaren autopertzepzio horretan. Iruditzen zait, eta iristen garenean ere kritika ez da berdina, emakume batentzako edo gizon batentzako, epaitzen dian gauzak, bai fisikoa, bai ahotsa, bai egota, eta hor badela zer gainditua, zorionez bertso eskoletan, hasieran behintzat parekide xamar dago, eta hor dagoen erronka da, aurrera begira eta gazteen plazetan, eta nerabezaroaren osteko erdi profesionalizazio maila horretan zer egin daiteken. Paparrean jarri dudan domina kenduko dut, izan ere Beñat Gaztelumendiri bai galdetu nion genero kontuez, okerrez manaiz Uxue Alberdiren kontrako eztarritik liburua labetik irten berria zelarik, baina Julio Sotori txapela irabazi berritan bitan egin diot elkarrizketa eta generoaz ez diote galdetu, eta zuri berriz pentsatzeko da egin dizkizuten elkarrizketa guzietan edo ia guzietan galdetu dizutela zer remontre da hau. Bai, horrek harritu ninduen, ze gainera Uxue Alberdiren kontrako eztarritik liburuan irakurrian neukan hola gertatzen zela. Ez, emakumezkoi askotan galdetzen zietela, eta niri pertsonalki zitzaidan inoiz gertatu, orduan txapela jantzi ostean harriduraz edo hartu ninduen halako profezia bat balitz bezala. Banekien, iruditzen zitzaidan igual ja aldatuko zela, eta hala ere, gero gustatu zitzaidan, iruditzen zait badagoela kazetarien artean nahia hori aldatzeko, eta, kazetari batzu galdetu zeaten. Ez dizut hau galdetu nahi, baina eman nahi dut genero daturen bat, orduan nola eman ezak, eta hor, adiez, garako Amagoia Mujikak ala planteatu zean, eta eskertu nion, eta nion, nik uste dut generoa erakusteko forma erraz edo, mintzat baliogarria bat izan daitezkela datuak. Portzentajeak ematea, zuk lehen eman dituzun bezala edo nola gauden eta horren analisi bat. Eta analisia nahi zait axola, niri eskatzak, baina alakotan eskertuko nuke hori bestei ere eskatzen baldin bazaia, edo euskararen inguruan galdetzen diguten bezala, generoaren inguruan edo beste dozein gauza, denon ardura izan da dei, azkenean plazan egoera denon kontua delako. Julio Soto, aipatu dugu, Julio Sotoren oinordekoa zara, erran nahi baita, hasieran aipatu dugun bezala, barneratu duzula, txapeldun zarela. Horren baita irakurri dut diozula, zera txapeldunaren ardurari ez diozula, beldurrik edo ez diozula horri erreparatuko eta libre antzean jokatu nahi duzula. Bai, izan ere gertatu zaidan goza, txapela jantzi eta hurrengo gunean izan da, sentitzen duzu zama, ardura, orain ze, joan bartza plaza eta zu zara txapelduna da. Horrek, zakit, badalako pixua eta nire Ibartzabalek, izan genuen bertso saio bat batera eta esaten zean, ze pixutxoa den ere zementuzko txapela, eta hori da hitza, zementuzko emateu segunta zein eman da, orain probatu egin behar duzuta. Txapelketa joko bat da, nik askotan galdu, eta egun hortan epaitzen da, puntuazioa jartzen da, eta hori ja pasata dago, eta nik egun hortan egin beharrekoa, eta gero gozatu nahi dut bidea, sorkuntzan aritu daukat pila-pilat ikasteko, daukat gustatuko litzedaken bertxokera bat, bagizin, baina ez naiz inondik inora iritsi, oraindik ere, hor sentitzen dut asko dela, probatzeko eta plaza badela hortarako aukera, eta beraz pixua txapelarena ez dut sentitzen. Lehenengo astean, izan nuen lehenbiziko saioan, kantatu nuen inoiz baino okerrago, pentsatu nuen bueltatu egin barko eta sartzen alako
bai, ezintasun bat, eta identitate krisi bat, ja aztu zaitena, jaztakit bertxotan, eta gero ja pasatzen beste astebete eta liseritu nuen. Agian ekatuta egonen zinen saioa, izan ere finalean atentzioa eman zian, bueno, arrazoia eta gorputza, aipatzen dituzu bertsolaritzarekin lotuta askotan, eta iruditu zitzaidan finalean lehen segundutik gorputza tenkatuta zenuela, zure ezaugarrik behinenetako bat izaten da irribarrea, eta normalean beti zabiltza irribarretxu, eta hori ikusi zintugun gorputza tenkatuta eta Espainiak estututa hasieratik, nik uste dut hor alegin fisiko bat ere egin zenula. Bai, ez dakit, uste dut hor bazela erabaki kontziente bat, Berriozarko semifinalean gaizki pasatu nuen mentalki. Banekielako ongi ari nintzela bertxotan, eta teknikokin agaritzen nuen ere burua ongi eta entrenatuta, eta talde lan handia eginda, eta errepente holtzan nintzen, eta urduritu nintzen, ez nekien pasakote nintzen, poto bat egin nuen, ez duen gaizki egin, baina hola ere pentsatu nuen, jo ez nago, hemen euneko egun, eta iruditzen zai dela disiplinat eskatzen dizuna burua hor jardezazun, eta dena eman dezazun une horretan. Orduan, egun horretan, finalaren egunean, erabaki nuen eguna niretzako hartzea edo nigan zentratzea, eta nire gertatzen nahi zen bakarra nire buruan zen bertsoa. Jendak esatea zertan pentsatzen zenun, deustan, egitan. Mindfulness edo bertso-foodness edo bai, nuzkan intxaurrak sakel batean, eta bestean gumis goxoki horiek, eta jaten nun hori, jaten nunura, eta pentsatu behar nuen pixa egitera joatekore. Noren komunera ez da ize, hola oso kontzentratuta nintzen, eta bai, gerora nekatuta ere bai, kostatu zitzen astebete edo buelta emateaz, fisikoki ez da, baina bada. Akaso nekea ere pilatuko zenuen, azken 2 urteetan, izan ere, esan izan duzu, sekulako lana egin duzula azken 2 urteotan, bertsolari bezala hobetzeko, eta hainbatetan aipatu duzu, ahalduntze bertso eskola. Bai, esan nuke azken 2 tamaino, igual azken 4etan edo, ze azkeneko finalean ez nintzen pasa, eta hor nik nire burua ikusten nun, zaitu horrengo mailan, ez nun izanen iguala, baina ongire bai, eta ja, nekatuta nintzen, urte asko bertsoari eskainiak, eta zaila da gero segun zenbaitza duzun edo, eta bai horra alduntze, Euskal Herri mailan elkartzen gara, emakumeen batzuk bertxotan egiteko, eta birpentsatzeko nondik eta nola egin, eta beste gai batzuk, beste diskurtso batzuk, eta batez ere, ez da alako batzuetan bertso eskolak ematen du magistrala izan behar dela, ez da egiten dugula, ez dugu egiten deus, elkartzen gara, eta gero egiten du bazkaldu. Eta, sentitza badela jende bat, hola konpartitzen duna, eta alduntze, eta bestetik daukagu gure lagunen bertso eskola, garela Nafarroko 4 gazte, elkartzen garena kastero, eta hor bada mai ere bai, eta bai. Izan ere bertsolaritza ulertzen duzu, talde sormen bezala. Benetzako bai, uneko 200ean. Ni gustatzen zaidana sortze forma honetatik uste dut hori dela. Elkartza jendearekin, botatzea eta gero besteek esatea haiek nola ikusi duten, irri egitea elkarrekin, bai, ez dakit nik pasatzen dut, eta oraindik ere, eta espero dut bestela utziko dut bertsolaritza, baina pasatzen dut oso ongi, oraindik bertxotan. Osea, netzako lana ez da, ez dakit gustatzen zait, eta gozamenerako iturri da, eta hola den bitartean jarraituko, eta hor taldea niretzako motorra. Dakoa. Txapelketan sortzaile sentitu zarela, esan izan duzu, hor, gehiago entzun dugu, bertsolari sentitu naiz ez, txapeldun, bidean sortzaile sentitu zarela, azpimarratu duzu. Bai, azkenean txapelketak eskatzen du perfekzioa. Eta Mursegorira entzun nion, orain dela gutxi, barruan gaude egiten du Oierrek, Arantzabalek, alako podcast bat, eta Mursegok esaten zuen perfekzioa eta artea kontraiarriak direla puntu batean, ez? Edo sorkuntza, bilatza zerbait perfektu izan den, eta orduan txapelketa zentzu horretan batzuetan oksimoron bada, zeion bertzara alik eta bertso borobilena egitera, baina akatxo oso zigortua dago, orduan arriskatu zaitezke, baina asko arriskatzak ere, akaso ez lortzea zuk nahiko zenuken emaitza bat, eta hor dago txapelketetan alako oreka arraro bat, perfekzioa, baleko bertsoa, zer da hobe, 8-8 edo 6-6 edo 4 batera arriskatza, eta hor bide horretan, konten geratu nintzen, ausartu nintzelako, gauza batzuk neretik egitera, eta igual arriskatzera, eta beste momentu batzuetan jakin izan nulako neurtzen, eta hor pentsatzen dut zerbait sortu nuela, edo behintzat esan nuela, esan nahi nuen hori. Eta, jada, deitu dizute Iruñeko udaletik, esateko ezin zarela berriz aurkeztu egile berrientzako literatur lehiaketara. Ez naute dituen. Zenbatetan irabazi duzu?
bertso-papere, diot, zenbatetan, nik esanen dut, ez bakarrik atal batean, baizik eta bertso-paperetan, poesien eta narrazioan. Bai, irabazi izan dut, egia esan, bertso-paperetan izan deitzaki bat antolatu izan, zen ni ez nintzen aritzen lehen idazten eta gustatu zait, orain hartu dut gustoa bertsoa idatziz, emateari ere bai, eta hori polita. Eta narrazioan eta poesien, zintzoa izan da, normalean ez dut idazten urtean pare bat aldiz narrazioa eta gustatzen zait asko, baina bertxotan nabil orain zentratuta eta sorkuntzaren gainontzeko esparroak nahiko abandonatuta dauzkat. Baina, iruditzen zait noizbait helduko diedala bizitzan, gustatuko litzaidak idaztea didez gehiago edo, baina hori bai dela bakarkako lana eta horrek ematen pereza handiagoa. Eta gauzak horrela, idazle zenbaitek bertsolaritzari egiten dizkieten kritikak eta nola ikuste dituzu? Lehen esaut ez dela binomiotan sinisten eta kategoria ertxietan ere ez da orduan ez zait, niko antzua ez dakit egiten ze zirkulotan konsumitzen den ez da bai da hori zait iruditzen idazle, bertsolari, kazetari bat egerezen da izan idazle. Indar posizio batean zaudetela diote. Bai, eta egiten dugula masarentzako poesia ere, bai. Ez dakit, nahi iruditzen zait gauzak ez direla A edo B, eta sorkuntza gustatzen baldin bazaizu zergatik ez zara hariko. Azkenean, iruditzen zait bertsolariok daukagun ezaugarri bat dela, hitzarekiko jakinmina daukagula, gustatzen zaigula horrekin jolastea, eta batzuei igual gustatzen zaie gehiago bat batekotasuna eta kolpea, beste batzuei literaltasuna eta normala dela, azkenean bertxotan aritzen den batek agian izatea literaturarekiko joera edo bai. Ederki, bada saioa plazera izan da zurekin solasean aritzea, baina hortxe daukate realizatzailea esanez, moztu, beraz beste batean gehiago eta hobekiago goztut ustean. Bale, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.